Kaixo artistak, zen moduz. Prest zaudete beste errezeta bat egiteko? Errezeta honetan, patata frijituak egin beharrean, amaiketako edo zein ordutan goze baldin bagaude jateko, errezeta osasungarria egingo dugu. Garbantzu erreak. Horretarako zer behar dugu? Garbantzu pote bat, batzutan jendeak ere esaten du edozein garbantzu erabiltzea eta uretan aurreko egunean ustea, baina horren hobeto. 6 koilarakada olio, pimentoi gozo pizka bat, kurkuma pizka bat, eta komino pizka bat. Labea ja prest dago 180 gradutan, gero 15 minututan jarri beharko dugulako. Beraz, lehenengo gauza da, garbantzuei ura kentzea. Beraz, oso erreza da, garbantzuak hementxo apo ditugu, eta ja prest utziko ditugu behit. Prest utziko ditugu, eta oliba olioan zer bota behar dugu? Oliba olio 6 koilarakada zide, bota behar dugu. Pimentoi gozo pizka bat, kurkuma pizka bat, eta komino pizka bat. Behin botata, narazketa irabiatuko dugu. Eta garbantzuen gainean botako dugu. Bueno, poliki botako dut eta oraintzek emaitza ikusiko duzue. Magia. Orduan, nik dena ez dut bota badazpada, emaitza ikusiko dudalako eta gogoratu, gatza oraindik ez dugula botako. Beraz, labean sartuko ditugu, eta 10 minuturo egin behar da bai, mugitu behar da pizka bat, justo atalau ez erretzeko. Ja amaieran, botako dugu gatza. Beraz, joan labera Making to the labial to kicking that of the penalty egin behar duztu, ni. Beno, 10 minutu barru ikusiko dugu nola dagoen. Lehenengo 10 minutu pasatu dira, eta orduan, astinduko dugu. Mikel, guanteriko zatartan daude, dertzi beste mantzep. Wedean, todaia zemetaratzen duk. Aten plaito bizka atziduzen etzibibiz. Vai ala, vetun mulu. Manda, jatzen dut joia alzatagino. Zerbitzarete ikusten ari baina bueno, esateko. Eta barrio zautzen meiko dugu. Vaia mauze maderretzen duena. Ja. Ea 35 minutu barru, hau da, ja 35 minutu barru, zelan daude... Mikel, pilanitze egin behar duzu, ni. Beno, aterako ditugu, eta zuoi esatean, nik itxaron ditudala, 35 minutu beharrean, Pero gaming up to... bete nuna dauden, Erratzen da. ikuste ezagun, nola ikusten diren... Zera ikusten dituzue? Nahi duzu entzu zongoan? Ai, ezin ditut hartu itxapel. Entzu zongoan, jarreko den mikrofonoa. Bagian olio gehiago dituzten. Ahí está, lehenengo aldia da. Ez esan, sekretu. Orduan, hortze dauden, biltzen. Egin daude. Nindetu batzuk utziko ditugu hor, zikatzeko eta lasai jartzeko. Beraz, ontze arte... Batzapota behar dugu horreako.
Beno, ja da gutxi gora bera postu dira, eta horrein kontua da, aur, politit, ez da, laterran botatzea, gustan duzuen? Erreta dauden, zein mondo. Botako ditut guztia, txaron, eta hortze utziko dut libre, orain bakarrik falta da, pizka bat, atontzea, nola atonduko ditugu gure garbantzu txigortuak, gatz, pizka batekin, bat, eta bi. Denak ikusten dituzuen, zelan ikusten dituzue, Mikel Garbantzu tratzki dituzte, Mikel Garbantzuek olio dute. beno, ea hurrengo bat, nola egingo ditugun, momentuz, hau, lehenengo aldia da, gustatzen zaizuen nola gelditu diren, beste bat arte, zein ondo geratu diren, Ezki olio dute. ez lasei, A ber, bakarrik dute Andaluziako produkzio osoa, ez da inbesterako, Pontxo, beste bat arte, olio gehiago